Dakizuen bezala, aurten da lehenengo aldia, enpresarian azokan harin saria banatzen duguna, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera banatuko dugun lehendabiziko sari hau, eta aurten honetan ekintzailetasuna eta lurraldearekiko konpromisoa hobekien uztartzen dituena sarituko dugu. Aurkeztu diren proiektu guztietatik epaimahaiak hartu du erabakia, ez dizuet lehen esan, baina epaimahaian egon dira Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapeneko zerbitzu burua, Joseba Amondarain, eta berarekin batera Bai Euskadi Ziurtagirien Elkarteko David Martínez, eta erabakia hartu dute, eskatu didate aipamen berezia egiteko, sari bakarra dago hori bai, baina aipamen berezia egiteko eskatu didate, Banaiz Bagarak aurkeztu duen anitz lan proiektuari, sari ekonomikorik ez, baina behintzat sari morala bai, eta erabaki dute Kaixo Maitia saritzea, proiektu berritzailea delako, merkatuan Euskal Herrian ez dago olako proiekturik, proiektu bakarra da, gizartean eragina duen proiektua, Inigo kaipatu dituen zenbat erabiltzaile dituen eta bar, beraz, eragin nabarmena dauka, Euskara sustatzen du, zalantzarik gabe, irizpideen artean ez genuen baloratzen, baina Bai Euskadi Ziurtagiriare badu, eta bere aurkezpena eta bere azalpenak oso garbiak eta oso onak izan dira, eta beraz horregatik Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Bai Euskadi Ziurtagirien Elkarteak emango dugun lehendabiziko sari hau Kaixo Maitiarentzat izango da. Mila esker enpresarian noski. Nik uste, egun polita izan da, bukara aparta, ikusiko dugu ere Markel, baina eskerrak eman, 10 urte laizter egingo ditugu hemen borrokan, eta honek laguntzen du borrokan jarraitzeko ere, eta besterik ez, unkituta nago, eta mila esker guzti. Leheno pixkat unkituta neon, eta orain ere, baina beste gauza komentatu nahi nun, eta da, justo Roberrek irabazlea zen izango zen bota horretik, agopean, esan diot Gorka Juliori, izango zala Banaiz Bagara. Eta hola sentitzen nun, nik uste oso proiektu polita dela, eta nik uste dut batzutan plazaren erdian gaudenok ere, gizonezkook, ekintzaileak izan da ere, emakumezko ekintzailei ere lekua utzi behar diogula. Eta utzi behar diogula ere plazan erdian gaudenok ere migratzailei eta gerturatzen eta euskaratik bada are gehiago. Roberrek bota du pixkat kontsolazio sari bat edo aipamen bat jasoko zuela Banaiz Bagarak, eta nik uste nire aldetik behintzat nahiko nuke hori baino gehiago izatea eta partekatu nahiko nuke Petrarekin sari hau, nik uste bin artean biak merezi dugulako. Eta